Antzinako Mesopotamia. Neolitotik Mesopotamiako biztanleek Tigris eta Eufrates ibaien urak baliatzeari ekin zioten. Ureztatze sistemak, presak, ubideak eta kanalak eraikiz. Zerealak, garia, garagarra, lekaleak, garbantzuak, dilistak eta frutarbolak, palmondoak, pikondoak lantzen zituzten. Templo eta jauregien inguruan luxuzko artisautza garatu zen. Jainkoentzat, eskaintzak eta goi klaseentzat bitxiak egiten zituzten. Ondorioz, metalgintzak, zeramikak, saskigintzak zein ehungintzak garapena jasan zuten. Mesopotamian aurkitutakoak dira ere ogiaren eta garagardoaren ekoizpenaren aztarna zaharrenak. Bi abeltzaintza mota garatu ziren, gaur egun arte iraundutenak. Lehena nekazaritzaguneen ingurukoa, egonkorra. Behiak, txarriak, oioak. Bestea basamortukoa, ibiltaria. Ardiak, hauntzak, gameluak, beti euriteen atzetik zebilen. Lurraldea leku estrategikoan kokatua zegoen, Mediterraneoa eta ekialdearen artean, eta ibaiek komunikazio bide paregabea eskaintzen zuten. Ondorioz, merkataritzarako bidegurutze bilakatu zen Mesopotamia, mota zein leku guztietako produktuak aurki zitezkeen merkatuetan. Gizarte egitura. Hammurabi erregearen kode legalak gizarte guztiz hierarkizatua deskribatzen zuen. Elitea erregearen babespekoek osatzen zuten. Tenpluetako apaisak, goi funtzionarioak, armadako zein probintzietako buruzagiak. Gizartearen gehiengoa, herrixka zein auzo zumeletan bizi ziren nekazariak, artisauak eta merkatari txikiak ziren. Herrixearen azpitik eskelaboak zeuden. Eskubideak eta betebeharrak zituzten, eta epailengana jo zezaketen. Legearen arabera pertsonak ez zirenak ere baziren, asiru deituak. Gehienetan gerrako presoak izan ohi ziren. Guztien gainetik eta botere absolutuarekin erregea zegoen. Indar militarrean eta izaera zerutiarrean oinarritzen zuen bere boterea. Kultura eta artea. Antzinate osoan zehar, Mesopotamia, zientzia eta jakituriaren eredu eta aintzindaritzat jo zen. Bertan, Kristo aurreko 4. milurtekoaren amaieran, idazkera kuneiformea asmatu zuten. Asmakizun berri hura aurrerapauso izugarria izan zen edozein motatako antolaketa eta kudeaketarako. Matematikan, astronomian, medikuntzan, biologian eta botikagintzan ere garapen handiak egin zituzten. Eraikin nagusiak, jauregiak, harresiak eta zigurat dorredun tenpluak ziren. Eraikin konplexuak, terraza, patio, lorategi eta gela asko izaten zituzten.
Eraikuntzan erabilitako material nagusia adreilua zen. Egiteko buztina eta lastoa nahazten zituzten eta gero labean egosi. Tenpluetako, jauregietako eta harresien ateetako paretak kolore guztietako esmalte lausez apaintzen zituzten. Itxura paregabea eskainiz. Eskultura arloan, ohikoenak jainkoen, erregeen eta mota guztietako animalia mitologikoen irudiak ziren. Mesopotamiarrek ehundaka jainko zituzten, eta hauen beldur ziren. Ondorioz, sakrifizioak, eskaintzak eta otoitzak egiten zizkieten. Jainko nagusiak honako hauek ziren. Han eta Iztar, zeruko jainko-jainkosak, Enil, nekazaritzaren jainkoa, eta Ea, itsasoko jainkoa. Ba, gaurkoz hau izan da dena. Antxinaroari buruz gehiago jakin nahi baduzue, bideo gehiago dituzue kanalean. Zaindu, zoriontsuak izan, eskuak asko garbitu eta ondo maitatu.